Auzitegi gorenak epaia eman du. Donostian auzipetutako 15 gazteen artean 8k 6 urteko espetxe zigorra jasoko dute. Zigortuak Imanol Vicente, Egoi Alberdi, Mikel Arretxe, Naikari Otaegi, Oier Lorente, Ekaitz Ezkerra, Adur Fernandez eta Aitor Olaizola dira. 2007an hasi zen guztia. Urritik abendura bitarte, Espainiako poliziak 26 gazte atxilotu zituen. 2008an 18 auziperatu zituen, segiko kide izatea egotzita. Urtebete geroago ordea, baldintzapeko askatasunean kalera irten ziren. Guztira, 160.000 euroko finantzak ordainduta. 2010an epaitu zituzten auzitegi nazionalean, eta 15 kondenatuak izan ziren, 6 urteko zigorrarekin. Urtebete geroago ordea, auzitegi gorenak epaia baliogabetu egin zuen, defentsaren argumentazioa kontuan etzelako hartu. Ilabetera ordea, auzitegi nazionalak berriz ere 15 gazteak zigortu zituen. Honen aurrean helegitea aurkeztu zuten. Pasaden otsailaren 13an auzitegi gorenak auzia berrikusi eta esan bezala gaur emandu epaia. 15 gazteetatik 8 zigortu ditu. Duela ilabete hauetako birekin egoteko aukera izan genuen. Aspalditik datorren kontua da, ja 5 urte eta piko atxilotu gintuztenetik, baldintzapeko askatasuna gaudenetik, Adur eta biok 3 urte eta zerbait, eta beno, bete dakazu buruan. Baina, ja olako egoeraren aurrean, iminentea denean, bai egia da, urduritasunak hasten direla apur bat. Behin epaia ateratzen dela, ba hori da gure asmoa, ez? Ez soilik atxikimenduan gelditzea, ez soilik salaketa huts batean gelditzea, eta benetan gizartearen eta eragiletzaren parte hartzea aktiboa izatea bide honetan espetxeraketa gehiagorik ez egoteko. Badakigu gure espetxeraketa eman behar balin bada emango dela eta ez degula geldituko, baina bai jo nahi degula pixkanaka eta guk pausuak ematen eta gure aportazio txiki bat eman ondorengoek egoera hauek jasan ez ezaten, ez? Babes handia jaso dute hain zuzen auzipetuek azken hilabete hauetan, eta gaur adierazi dutenez, bihar eguerdian agerraldi bat egingo dute Donostiako bulebarrean.